Astelen iluntzen eginda Antonio Maria Labayen politikari eta idazlearen hileta elizkizuna Tolosako Santa Maria elizan. Labayeni azken agurra ematera politika eta kultura arloko jende asko gerturatu da. Iñigo Urkullu lehendakaria, Eusko Legebiltzarreko lehendakaria Bakartxo Tejeria, Josea Egibar, Arantxa Tapia, baita Ezker Abertzaleko kide historiko Tasio Erkizia ere. Tolosako udaleko ordezkaritza zabalak ere familiaren gertuan egon nahi izan du. Denek azpimarratu dute Labayenek euskara eta euskal kulturaren alde egin zuen lana. Bakoitza bere gogorapenak eukiko ditu, ez? Nik famili bezala, politikari bezala, bakoitza daukan gogorapenua mantendu behar da, ez? Eta behintzat euskararen alde asko burrukatuzuna, euskara maitatzezuna, herri honen alde burrukatuzuna. Eta, esan dudana, bakoitza bere gogorapenak asko zituen, eta anedota asko kontatuak dira, eta kontatzen zituen, eta, bakoitzak bere lekuan euki dezala, ez? Errotua zaukan, ez? Oso barneratua zaukan hori, eta, berak esatezun, ez? Euskara herrira jetxi behartzala, eta herrian erabili behartzala, eta herritarrek erabili behar gendula, eta, hori izan zen, ez? Bere helburutako bat, eta ETB sortzearen helburutako bat hori izan zen, ez? Guztiok, euskaraz dena egin ahal izateko aukera. Nik aipatuko nuke Tolosarentzako izan zena pertsona garrantzitsua, baina zezanik ez Gipuzkoa eta Euskal Herriarentzako, ez? Donostiko alkate ere izan zen, kultura konseilari, pertsona zentzu guztietan osoa eta zuzena zen pertsona bat galdu du Euskal Herriak eta gure kasuan Tolosarra izanez Tolosarra baitzen. Beak triste ikusiko egin du asartu ingo litzatek, ez? Nik uste bea gizon erabat ekintzaile izan zela, erabat aktivista. Euskal mundu, euskera kulturgintza, baina nik uste batipat herrigintzaren ekintzaile izan zela. Beak orain demora gutxi bideo bat egin da, aitzolen inguruan, eta beak esate zuen aitzol zertzan ez, ekintzaile bat zela, eta nik uste beare antzeko zerbait zela. Eta ekarpenak egin ditu alor ezberdinetan, eta nik uste gaina etorkizunari begira ekarpen horiek balio izango digutela, bai guri zuzenean eta atzetik handatozten belaunaldiei. Euskararen alde, kulturaren alde, ez zen gizon bakarra eta bakartia bere lanetan, baizikan talde lanean zekiena, eta hor dago bere ekarpena, eta nik uste beak bere lan guzti horiek egin ondoren, esan duela, onaino iritsi naiz eta bukatu da. Beraz, horretik agur bero bat eta agur eta hori berari. Euskal zale bat eta abertzale handia. Ramon oso koherentea zen eta goizo batzetan ados ez egon arren ere, esan behar dugu presoen alde askotan hartu dela jarrera zintzoa, independentziaren aldere bai, hainbat manifestazioetan, hainbat elkarreteratzean, eta berazen benetan alderdien gainetik aberria maitezun persona bat. Eta berak aberri egun batean, hain zuzen ere, duela 6 urte antolaturiko aberri egun batean, Fikoban egin zen ekitaldean, esan zuen. Lagunok lehenik aberria eta gero alderdia. Eta ide hori, eta bera alderdi gizona zen, noski. Baina alderdi guztien eta sigla guztien gainetik herria maitezun, eta horrengatik bai presoen alde, bai euskararen alde, eta bai herri honen askatasunen alde zerbait emateko beti prest egon da. Labayen 1928 urtean jaio zen Tolosan. Gerra zibil garaian erbestera joan bitartean Tolosan bizi izan zen. Politikari bezala lan ezberdinak egin zituen EAJan. 1980 eta 1982 artean, frankismo ondorengo lehen Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu izan zen. Euskarazko irrati eta telebista publikoak sortzeko lan egin zuen, baita AB edota orkestra sinfonikoa sortzeko ere. Ondoren Donostiako alkate ere izan zen. Labayen larunbatean hil zen Donostia ospitalean egun batzuk ingresatuta egon ondoren.